Aitor albizu, aiangiz, usten dut gaur mundakaldean ibili zehala. Bai, bueno, laire inguruen. Ego aizi egon da, hemen zugarrize herriko aizi esan ditzauen bai. Da, espektakulo bat izen da laida, ez? Olatuek gorantza sartzen, itxasarrera sartzen, eta kontrara ego aizi, bueno, izugarrizko espektakuloa. Mari oso altu, ni egon esen momentuen, eta ondartza ere janda. Baina, marea biziak egun hauetan uste. Marea bizia, bai, gitargi bete dau, eta benetan, bueno, espektakulo bat izen da jo. Itxasoa eta paraje hori guztia. Normalean, beti da espektakulo bat, ez? Gure Urdaibaiko txoko hau, baina, bueno, gaur bereziki, kostalde izugarri. Aiangizen ere, behar bada, egoizeak astinduko du derki, Bai, bertan kanalean gauz, oseak Ibarrean goiko partien gauz, da bai, gogor joten dugu bai. Aitor, ongi etorri txulara. Eskerrik asko. Beste behin. Eta beste aldian, badaka gure kolaboratzaile zintzoa, Pakito Lujanbio, baino gaur ez da, Donostiako Partezarrian edo Hernanin bere jaiote herrian baizik eta Lizarran, Nafarroan, hor ere egoizeak astintzen aldu. Bai, hemen ere astintzen dik, eta bidean gaur Donostitik eguardi partean abiatu batzuk, hor bero, Donostin bero, eta bidean earki astindu batzu, aiziak, hor, pagozelai gaino hortan da, aspiroz inguru hortan, neko txotxikila, eta kulunkan etorri dek, nehartzian irurtzunen aldatzen dan da, bai aldatu baino okerrea eta geho Lizarra lehitu aurretik Erreniaga mendatzea, horre aize errotak edo aerosorgailu hori pilo bazaudek eta aizia goti jotzasun. Geho ja honea lehitu ganean ja hemen ja preskura sartua zeon, Lizarran preskura sartua. Bueno, hor ikusten dezuen bezala, nire atzekaldean background bezala daukat katedrala, Gernikako jaialai, jendez gainezka, baino gaur zaratari gabe, zarata bakarra gure berriketa. Barkatu, baina esertan hasi baino lehenago, Juan Ignacio, sorionak eta eskerrik asko argitaratu duken liburuagatik. Eskerrik asko egindako lan eskergagatik. Bueno. Osorik irakurri diat, eta lehen ere ire blogean da gehienak irakurritan eustaken, baina horrela jarraian da gaina kronologikoki nola sartu dituken, garaiak, eta are hobeto irakurtzen dek, eta oso irakurterresa, eta esaten deken bezala, pilotari asko faltai da, baina hala ere pilotari asko daude eta historia asko daude, batzuk historiak aman komunekoak izango dira, beste batzuk bakoitza bere historia izango da, baina txapo. Hori da, azken finean ere ideia hortikan junta, nukleo gogorrari begira baino, outsider edo hurbiltzen ari den jende horrengana jakin dezaten, gure historia gutxi gehiago nolako izan dan, eta hortarako muestra bat hartu, printza batzuk jarri, eta idea bat egiteko bere garaian Jaialai Bluesekin gertatu zan bezala, Jaialai Blues izan zan, dokumental bat askorentzat gauza asperri asko eta hasiera baten zea bezala, zerbait gehiago nahiko balu batek badago nun begiratu. Eta Pakito... Nik gauza bera aipatu nahi izan dute, Pakoki aipatu duen tankero horretan plazerra ondizia da, egia esan batzuk irakurritan euskan, duzune bloge hortatik abiatuta, bai, fizikoki eukitzea eta lan tirada baten errez irakurtzeko moduen, gozoa. Eta uste dut atari politia izan leikela jente askorentzat. Nik uste dut asmatu duzula, eta, ia harrera ona duen, eta, lentzeroak badatoz, da opari politia izan leike. Hori da. Eta jakin dezate entzule zintzoek interesa baleukate, Amazonen erosi leikela, baita Gernikan, etxarte kazetegian, bai? Markinan
Kareagaren liburu dendan, eta Mutrikun ere Miren Beriztainien Txurruka plazan dagoen kioskoan. Behar bada, hori, baten bat espada manejatzen interneten, Amazon da, o zerbait baldin badaka horren alde erosteko, aukerak badaudela, eta bestela nerekin ere kontaktua jarrita, liburu hau eskuragai ukiko luke. Pakito, Aitor, bigarren jardunaldia eta ustekabea, zuek, Pakito, abiatu zineten Tolosa Donosti aldetikan hor lauko lagun batzuk. Azkenian bi joan ginen, Igor Dabilok, eta joan ginen, eta nik uste dut gehiengoan ustea, erdila baino gehiago ustela izan zena, gure ustea, zen, zuek ere aurreko podcastan, Ladutxe eta Zabala bazterrea botatzen zen dituzten, Elola Mirapeiztaik, bazterrea eta horrela pentsatzen genuen, hau nola jongo da, pentsatzen genuen, bita utzi izango zela, baina ziurtzat, ez da, apustuk egon izan bazan, horrezan bate diruri jokatuko. Eza izango zan dena Ariz Erkiaga eta Jon Ibarluzearen alde. Baina begira, ezustekoa. Lehenengo jardunaldian ere egontzan ezustekoa, baina oraingo bigarren jardunaldian are handiagoa izan zen. Eta orduan denak gelditu ginen, bukaeran, esaten da, ezustekoa, pilota horrela da, txapelketa puri-purian jartzen du, ez dago ezer galduta, baina bai zailduta. Eta orduan, aurrera, eta ezin da inor baztertu, erderak esaten da bezala, hasta el rabo todo es toro, eta hemen jokatu egin behar dira partidak. Eta seten sistema horrekin, pixka bat presioa, nervioso, bitanto aurrea, bestia palo bat, eta sistema honek hori dauka, eta berriro gertatu zen, tanto gehienak egintzuna, partidua galdu egintzula. Baina, hori beste, jokota jokatzen lanien, beti gertatzen. Aitor, aurreko egunetan, egun berean, Gernika alde hortan zu mugitzezaren inguruietan, zer nolako iritziak? Bai, apurtxu bat, Pakok komente duen hildortatik ez, ezustekoa izugarriz, beti goten dire hau interrean ezustekoak, baina hau nik uste dut maila goreneko ezustekoa izan da. Baina orokorren nik uste dut ezusteko, positibo bat dizen aldala, ez? Alternantzia, ezberdinak ez, hain linealak ez daitezen izan, ez? Pelota borobila da, zorionez, eta ezusteko hauek nik uste dut oxigeno puntu bat ekarten da bera. Zer komentatzen zan Gernikan da inguruan, eta bertan frontoian eskilarak igoten gengo zala, egon itzen Solagaz, pelotari Goiagaz, da beste batzukaz, zibil nitzen hor izketan. Eta gure beldurra zan, partidu hurik ezote zan egongo, ez? Incluso espresio batzuk agertzen ziren, ez? Ia ez badoa de calle eta horrelako komentarioak esan ikusten inork bezuela ematen benetan, ez? Hago txikiarekin behar bada beti izaten da, ez? Sorpresa den bat, analako den bat, baina benetan ez dut uste inork horrelako emaitzarik aurrikusten ebanik, ez? Horrez gain, bagoan beste alderdi bat, ez? Lehenengo partiduen Winterrean, lehenengo partidu duen bere biziko garrantzia, ez? Lehenengo partiduan gauza asko jokatzen dira. Ez bakarrik puntuak eta gainera puntu baldintzatzaileak izaten dira, segero presinua hor dator gainera, hori kudeatu beharra dau. Baizik eta, berai bikotea nola manaiatzen dan, zelan komunikatzen diren, benetan engrasatuta dauden, aldarte onarekin etorri diren, eta nik uste horrelako elementuak klabeak direla eta klabeak izan ziren joan den asteleheneko horretan, ez? Gero igual sakonduko dugu aldeartea, komunikazioa eta horrelako alderdietan. Eta baegoan bebai beste zalantza bat edo kezka bat, eta esan ia nola etorriko esan aritz, ez?
Iarkiagak, bueno, benetan ondo, fisikoki ondo etorriko zan, bere jokoa ohituta gauden maila goreneko jokorri erantzuteko moduan egoan, eta bueno, horrek izan ziren ikusten dut hiru alderdiak gehien aipatzen zirenak partidu horretik, bai. Pakito, nik nire ustez Laduch eta Zabalarentzako lehenu esan deken bezala guk ideia erabat zakarrontzira bota genien aurreko hastian, ez dute kontatzen, baina beste aldetikan broma hori edo komentario kolokial edo harin hori alde batea utzita, egoera ezin hobia da kantxaratzeko eta are gehiago bitan irabazi dutenen kontra, hau da, ez dago ezer galtzerik, Laduch badakigu nola jokatzen duen, ez? Bat izugarria eta bestia, bueno, ez horren beste, eta Zabalaren jokoare dagoeneko ezautze deu, eta bere langiletasuna, bere zintzotasuna, dana ematen du alegia, ez? Bere mugekin, eta zorionez, kirolaren aldetikan, halako ustekabeak aproposak izaten dira. Bestela, lehenu esan dezuen bezala, bueno, partido de calle, a ber, txukuntzen dan partidua, ez dan itxututzen, da gutxienez, ridikulua egin gabe, eta zorionez, guztiz, alakoa gertatu zen, hirugarren jokoan tanto batengatikan, hori ere esan gurutsua da, ez? Beste aldea jun izan bazan, gauzak erabate aldatuko ziren. Aitor, Erkiaga aipatu dezu, lehengo aurreko ligaren bukaeran patxal ibili izan, ez? Hor lesio bat, edo, bueno, ikusi denun nola aritu zen jokatzen Paben, eta baita ere Donostian, da bete-betean ez behintzat. Zalantza hori ere aipatu dezu, ze aritz klase ikusiko dugu, zer partidaren ondoren zure reflexinue nondik handi joa? Bueno, datuetara mugatzen bagara, egindako tantuei erreparatuta, zer esanik ez dago, bere lana egin zuela, ez? Tanto izugarrizek batzutan, tantu itzelak, igual behar bada gero aipatuko ditugu batzuk. Nik ez dakit ikusi nuen, aritzek batzutan transmititzen du, ez? Batzutan hotz puntu hori transmititzen du, ez dakizu zen neurritan igual behar bada fisikoki ere dana emoteko moduan dagoen, gertatzen da, dituen doai teknikoekin, normalin soberan manejatzen da, partiduak aixe ateratzeko, ez? Nik ez nio nolan bereziki akats fisikorik nabarmendu, baina bai ikusi nuen behar bada oso kezkati edo hasieratik aldarte arraro batekin. Ez dakit mamu batzuk bazituen lehengo partidu horrekiko, eta horiek nolabait gero plazaratu ziren, kantxaratu ziren, bai bere izaera eta baita be, komunikazio niretzat arazo batzuetan bere bikotekidearekin. Orden ez daki zen neurritan presiñoak, ez, irabazte behar izate horrek, bai alabaiko horrek, eragina izan zuen. Argi dago behar bada, ez, datu erreparatuta, presiño hori ibar luzeak jonek bai pairatu zuela, bai sufritu zuela, eta hori nabarmen geratu zen igual behar bada, egin zituen fallo askotan, behar bada aritzek ere izango zuen lehengo partidu horren eta irabazteko obligazio behar horregaz lotuta. Pakito, baina leheno esan dedan bezala, liga bukaerako zalantzaiekin berriz winter batean astea beti mamuak horre egongo dira, ez? Fizikoki berak ere segurazki zalantza batzuk, berari galdetu behar noski, baina... Bai, berak jakingo dute guk, ez dakigu bere buru, bere nola gontzan, bai, egia da, komunikazio fallo batzuk edo egontziela bilen artean ere hor pelota batzutan,
Gero aritzek partidu ona egintzun, etzan partidu orokorrean etzan dizdiratxua izan. Fallo asko egon ziren, ez da zea enmarkatzeko partiduitako izan. Egon dira Winterren ikusi ditugu denetatik, bost edizio hauetan, badaude hor partidu batzuk retinan gordetzekuk eta beste batzuk astutzekuk ere badaude. Eta hau ere izan zen, haututa gaude Winterren ikustea aritz beti. Eta partidu hontan ere perla batzuk utzi zituen. Osea, bere tantuk marka dela kasa utzi zituen. Baina, bai, presioa nabarmen izan zen Ibarluzeak oso askoz gehiago sumatu zitzaiola, eta hor atzian, eren esan dezuen bezala, Zabalak ez zaukan ezer galtzeko, eta naiz eta pelota etzun eskerpaetea sartzen, etzun trasteatzen, baina zulua zegoen, atzian zulua zegoen, eta Zabalak berriketan ez da isiltzen aurreko urtean olarani behin eta neurri batean ladutxentzat ona izan zen hori, zeren ladutxe ezagutzen dugu, hasi daiteke aurrian, nahaztu zen, eta nik gero, frontoian hainbeste ez da nabaritzen beraien artean esaten dutena, baina gero telebistan ikusi nun da esaten zion aritzek ez dezala usaindu ere. Eta ala agujero, eta zuloa, eta atzea, eta zuloa. Eta orduan, hoi egiten zion oiu hoi ere, ladutz zentratu egiten zen. Zentratu egiten zen, eta atzea. Eta egizan zituen bere faluk ere, eta aritzek eskubiloi, ez da lehen gurteko eskubile ez da. Lehen gurtian eskubilekin biparetak eta earki eta eskubilekin txitxakea sartzezun, eta aurten hoi kamustuta dauka, ez da, bere arma hori. Orduan, hala ere, partidua oso txukun egintzun neustez aritzek, gertatzen da, ez da, ariz, gunai genuen ariz dizdilatzua, alde batetik beldur ginen, esaten dan bezala zuek pelotaien hizkuntzan, este partido no tiene madre, esaten duzuen bezala, ez da, baina beste gauza bat da, hoi gertatu izan bazan, pues haiko ginen esaten, eske izugarrizko aldea dago. Baina, hala gertatu da, aritzen aldekoak garenok, gelditu ginen pixka bat, faltazitzaigula zerbait ez da. Baina, txapelketari buruz eta hau, eta ikus, eramanekuk ere, esango dute zer esaten diguzue hemen jartzen ditugula gora berak, eta begira, ez ustekoak, aurreko urtean Barandik eta López, lehenengo partidun, Urreizti eta Gorkan kontra, eta ja ez zuten bururik altxa. Nik nahi dut eta espero dut, oaindikan, dikote honek, zer esana emango dularen. Ez dakit nola ikusten dezuen, aipatu dezue, Zabalak garbi ekarri zuen buruan zer egin biertzan, atzera, erkiagari kendu. Eta hori da, estrategia hoberena kontra daukakenian olako izar bat edo partidua irabazten duena, azken finian zeren Ibarluzeak ez du inoiz partidua irabaziko. Eusten neiko lanak bazka eta are gehiago astelenian ikusi izan bezala, baina Zabalak atzea kendu horrek, nola irabazileike partidua kentzen badiozu joko osua. Ez? Azkenean, behartu egiten dezu, sarrera txarrak egitea, presaka, kolanak, nervioa, komunikazio falta, behar bada lagunarire transmititze zaio ze hori, ez? Ezin egon hori, lagunaz aipatuta, nik nire kontaketa pertsonalean, ez dakit, igual zorrotzegia naiz, baina 10 bat kale egin zituen Ibarluzeak, eta 9 behartu gabekoak, hori izugarria da, eta batipat lehenengo jokoan. Orduan, claro, aritzek behar duna da, zagero segurito esaten bezala, sartu eta, beti bakikela bizkarra ondo zainduta dagoela, min gutxi egin arren, baina, kontxo, lehenguan, oidek, ni neonege arnaza hartzen eote, nintzen,
Ibarluzea sartze zan bakoitzean, zarigan galduko du, ez? Eta horrela partidu amaitxu arte. Bai, horrela da. Bai, lehenengo zeta, bai, jonek partidu zet negargarri egin zuen. Hirugarrenean be akatz determinanteak nire ustez egin zituen. Eta aipatzekoa da hor lehenengo zetean hasi egin zain ja txarto, eske hori gero 10 eta 7tik 11 eta 15 arteko tarte horretan be fallo garitxu egin zituen, ez? Euskal Telebistakoek 8 zenbatu eutzi esan, nik uste dut gehiago. Behartu bakoak desde luego 9 bai seguro, eske gero gora ere bota zuen, atzean ere fallo egin zuen, txurrustada batzuk ere egon ziren, fallo asko egon ziren. Batzuk zirenak egin behar palo moduan esan dezakunak, baina horretaz aparte inseguridade izugarria transmititzen zuen. Eta nik uste dut hori berak aditzek ikusten zuela, baita be, baina ez zion, nire ustez, ez zion seguridade puntu hori edo animo puntu hori neurri egokizien eman Jon Ibarluzeari, nire ustez. Hor, uste dut, gainezka ere egin ziola aditzeri horrek, eta azkenean, urruntzen ikusi nituen bi pelotariak, ez? Urruntzen ikusi nituen, kantxan, eta horren, ez dakit, simbolo nabarmenena azkenean ikusi zen, ez? Pasilloan bertan, agurtu behar direnean publikoaren gandik, eta hor gertutasun bat, bilatzen denean publiko eta pelotarien artean, rekonozimiento bat, eta animoak baino, ez dituzte hor jasotzen, adiz joan zen, ez dakit igual minutu pare bat, edo minutu bat Jon baino adinago, ez? Nik uste horre gauzak zaindu behar direla, ze azkenean oraindik beste bi partidu jokatu behar dabez, egia da horrengo partidu hemen hilabetera dekiela, baina hor, bai, garatu behar da, konfiantza eraiki egin behar da. Eta, makalik, ze gaitiko da gaitik ikusten duzunean, bikotekidea, hor, mentorizazio lan bat, babes lan bat, egin behar da. Eta nik ez nuen hori da impresio bat, ikusle moduan, dudan impresio bat, ez? Pakito, Nik Pakito, garaipenaz edo galeraz aparte, ez dakik nola ikusten deken, baina pitzadura bat erakutsi dute. Hau da, zaurgarria dira, vulnerableak direla ere bai. Hau, pelota kendu ezkero behin eta berriz aritzi, gauzak ziero aldatzeiela, eta aurkariek ere datozen partidetan hori gogoan eukiko beharko lukete, eta seguru badakatela zatikan badagoera bat aritzi eta Ibarluzeari irabazteko. Ematezun garaitezinak, ez? Bi txapela eta, izena honeaino horren beste, baina ez galdu bakarrik baizik eta bidea erakutsi zien aurkariei. Bai, beste batzutan, nik Ibarluzeakin, ez duen espero, olako, beti izan du Ibarluzean 3. Jardunaldia da Winterrean, ez da? Lehenengo urtean, zetorren erdi afizionatutatik, eta orduan nola utziko zion da, azkenean eutzi zion oso ondo, bai presilua eta bai da, eta zen, aritzentzako Bizkartzain oso egokia. Egun utxua, aritzek esaten duna egiten du, lehen gurtian ikusi zaion oso pelotari, eta urten gainea Durangon jokatu berria zen. Ez da lasea zeramala lau hilabete jokatu gabe, Durangoko Master zen jokatu da, eta, pixka bat, rodaje bat, eta ez duen espero, eta esan deken bezala, momentu klabetan, ez da, fallatu zizkin lehenengo jokuan, 11 hasi joaztila, bi fallo, eta gero izan zen beste tantu hori, horzea azaldu da, preso harrapatu zunean Ladutxek, Aritzek Ladutx, eta botasun bipareta motel, eta nun bat hori idatzi gabeko lege bat dela ez joatia, baina Ladutxe zan kruzatu, Ladutxe zan kruzatu. Pasake, bipareta izan zan oso altua eta motel,
eta ladutxen hankak badakigu nolakoak diren, eta aterasan tiro bat bezala. Bai, izan duidala beste batzu burutzatu dialako tapmotxela, bueno. Ja. Baina hor, ez dakit, Bai. hori gertatu zen. Eta bai, olako egoeretan beste edizio batzutan Aritzek kudeatu du pelotak aldatuz. Pelotak aldatuz da. Hemen pelota bisilagoa eta, baina etzan ikusten pelota ere askoz bisilagoa zenik. Ez zuten dominatzen beraien pelotarekin ere. Ez zuten, hori ikusten unik. Hori ikusten nuen. Eta orduan, hola gertatu da. Bai, gauzapare bat esateko komentatutako haren inguruen bakito. Alde batetik, zeintzu diren edo zein izan daiteken taktika erkiagari partiu bat irabazteko ez da oraingo kontua, hori jakin badakigu denok, ez? Bera jokoz kanpo ustea eta hor ja, bueno, partiduaren zati handi bat egina daukazu. Beste bat da, sakeak kentzea. Eta legunean, ladutxek horretan asmatu zuen egin handi batean. Orduan ja, sakeak kentzen badutzazu. Jokoz kanpo usten baduzu, atzeko kuadroetan, eta horre 11 eta euren artean pelota sartuta, bueno, baina gauzak zaildu egiten jakoz. Hori jakin badakigu, gertatzen da, batzutan egin izeten dela, beste batzutan igual ez ateratzen, baina ni bai kokaturko nuke, ez dakit, episodio baten baitan, Jonek zuen eguna eduki. Baina beste egun oso onak izaten ditu. Orduan, nik uzot, pelotari segurue dala, konfiantza ematen duen pelotari dala, orduan, nik pentseo nahi dut, bueno, egun bateko, bueno, desajuste, edo nervizoen, edo urduritzasunaren kudeaketa eskasa izan dela. Hori alde batetik. Eta bestetik hori aipatu duzun hori 13. Tantua, urdinen 13. Tantue, ezke oso, bai, preso hartu zuenean ladutx barruen, eta, bueno, erkiagak markeo baino ez dugu egiten. Markeo egiten dau. Zergatik, bueno, argi dau, tantu ean hiri dela, eta arriskuek edo saiesteko danalakoa, eta aipatu duzun, bueno, izkutuko kode bat edo danalakoa, horreri erantzun da, bueno, markeo baino ez dugu egiten, da ez duen espero da, ladutxaren bila joatea. Hau ez da berrize, zeiaz, Durangon gertatu zen gauza bera, zai barandikagaz. Barandigaz. Izugarria zarratu zen, Durangon, eta aldrebestu egin zen, horatzen baduzue, gero horrek eragin izan zuen bere aldartean, bere, bueno, partiduaren tempoa nik uste dut eta tonoa eragin eskorra izan zuen, eta oraingoan nik uste dut eragin eskor punto bat heldu dala, ez? Ikusi berri baina ez dau, ez? Euskal Telebistan eman zuen irudian, ni bertan eurrean egon nintzen, eta, bueno, ironiaz betetako errekonozimentu ustel bat egiten duta zestuakin, eta bere aurpegizi ikusi berri ez dau, ez dateko joa. Bueno, esto no es así, no? Orduen, bueno, niri horreko diek egiz esan, igual romantiko utzen izoleko gustatzen jatez. Ez? Gustatzen jatez, igual erantzuten dutzi, bueno, jokoa ulertzeko era bateri, eta baita be, bueno, arriskuak edo danalakoak, saiesteko horrekin. Egize da, alak gurutzatu, eta igual arriskua hainbestekoa bezala izen, baina argi dauena da, kodea baldin badago partekatu izen behar dela. Eta denok kode horren jakitun eta korre horren aldekotasun edo kontrakotasuna euki behar dutela, baina denek, zeostera, bazakit, gauze itxusiak edo arraro samarrak agertzen dira. Eta batzuentzat, batzuk ez zuten, pentsatu izan zuten, izugarrizko tantua egin zuela ladutxek, eta, bueno, hori egia esan, bueno, ez da. Ez que tantua egintzat eman zuen Aritzek. Orduen,
horrek kode partekatu gabeko horrek desitxuratu egiten du ere tantoa bera, ez dakit, hausnarketa moduen, Bai, sake pasa lau egin zituen Aritzek eta okerrezpanago Ladutxek 3, hori ere esangurutsua da, ez? Bestelakua izan beharko lukeen, hau da, Aritzek presioa sartu eta besteak pasa gehiago egin da, izan liteke hori lehen esaten ari garena deskonfiatuta dagoela Aritz eskubi horrekin da ez dakala bere normaltasunean ematen dion abiadurarekin da beraz ezin kontrolatu sakea. Bai, izaleke, bai, lehenengoatan bai sartu zan, lehenengo lau bosaketan edo sartu zan Aritz, batzutan behar bada sartu ez beharrekoak, neko postura larri zen, ezke egiz esan, gero Ladutxek ezke oso ondo atara zuen, Osea, zeitiar dire, pelota gehienak, zeitiar dire zikoazen edo hormi ondo ikutute, eta bar. Orduan, bueno, bai, normalean kontra izaten da ez, bera libratzearen, pasak egiten dituzu, baina lehunean ezke oso ondo asmatu zuen Ladutxek, nire ustez. Pagito, Ladutxek lehenengo jokoan txukun ibili izan, da bigarrenean berriz ideia bere betiko beste alderdia azaldu zan, da harrikaia botazun jokoa. Bai, erabat aldatu zan partidua, eta ja, 15-6 galdu zuten, osea, horri izan zen, gehiago Ladutxen ezaugarri batzuk azaldu zian, ezta? Bere ezaugarri batzuk. Baina, hoi ondo eta zitzaien, lehenengo joku irabazita zaukaten, hoi galdu zuten, nik esatu, orain etzaiok eskapatzen erkiagari hau. Zeren badakigu, 3 jokota honda, estadistika behiratu ezkeo, erkiagaren aldea ateatzen dira, ez dakit porzentai altu xamarrak. Baina, bueno, izan zen hasiera hor bita jarri zitzaien, paino batzuk, hau, gero 3-2, eta hortxe atea izan zen kostadilu eua, bueno, partidoko tantorik onena, eta pixka bateko tantorik onena, 8tik sartu zuen kostadilu eua, eta baina, gero, 4-3 galtzen zijoaztila, Zabalaren paloua. Palo nabarmena. Paloua, osea, bueno, nik esan den, izorratu zaik partidua botadek, hortxe izorratu duk partidua. Hoi pentsatu non, orain apusturik eta ez dagolako, baina pentsa, maila hortzen, duela urte asko apustukin hoi egiten da, eta jendia gainea bota, eta orain nola apusturik ez dagoen, beste salego bat, beste ikuslego bat dagoenez, denak aieneka, osea, lastima aieneka, eta autu bat, eta horiak gero, osea, 5. azken tantua, izan zen trepidante, osea, antzegoen martxa jendia zutitzen, hitzen txaloka, izan zen zepelotak sartu zituzten, eta azkenian, pues, juntzan, joan zan bezala, ezta? Eta, bueno, pixka bat josun palo hori, joinazio, badakik, 10-tik 9 zergatik izaten diran. Sartu aurretik pentsatzen ari izekelako noa botako deken. Ezta, noa, bueno, hau hartuko dit hemen, eta bere asmoa zen, bere garrozi horrekin, bere nerbilu horrekin, pues, atzea. Aritzek ez dezalata. Sartu eta, pum. Eta zenbat aldiz, entzun dezu ezuek pelotaileak batipatan estatu batuetan, el jai alai está arreglado. Ez de posible. Sartzen dituzue, bote lasterrean, pumpa lasterrean, errebotea, txitxak, altzatzen duzue, eta gero pelotoiek nola galtzen dituzue. Orduan, hango ikuslegoak, ez dakinak, hoi zergatik faiatzen dian, izan dauteke beste zerbaitegatik ere, momentu hortan, ez da? Baina 10 behaziola izaten diate. El jai alai ez da arreglado. Eta nik gogoratzen dut pelotoiak haiei erantzuteko ze adibidea jartzen zenuten. Gehiago esautzen zuten kirol bat, golfa jartzen zuten. Golfean sakurran ipurtzuletik bota eta zuloa sartu. Eta gero 4-5 metrora eta sartu ezinek. Hau ere, zesta punta hola xedek, ez da. Bai, baina, Pagito,
Zabala ezagutzen dutenek, badakite hori bere etxeko zigilua dala, ez? Zailena erresegin da erresena zailegin, da hori intzun, azken aurreko tantortan eskuan galdu. Eta esan dekena, estatu batuetan 10-tikan 9 pentsatzen zutela lapurreta genula, ez? Ahaztu dintzak esatia, eta beste bat hori zalantzan gehatze zela. Baina hor, badago anekdota bat, Aitor, ez dakite noizbait entzun daukiko zuen, edo huelgara 88an, da huelga grebara atea ginenian, eta bar, kazetari batek esan zuen, orain konturatzen naiz, highlight player horiek, kirolare, deportista zintzoak direla benetan, zeren lapur bat ez da inoiz grebara joaten. Arrazoi handia. Arrazoi handia. Bueno, hirugarren joko hori izpide daudegula, Aitor, Ibarluzea oso txakalaldiakin hasi zen, baina gero hobeto xointzun, etzan june hildo beretikan, baizik eta azkeneko set hortan okerazpanago, eta bakarra galduzun, erantzun zuen, ez dagoela esaterik ez, hasita bukatu arte, amaitxu arte, txarto ibili izan, ez? Ez que hor dauz gora berak, ez? Ez dakit bi fallo egin bazituen, baina, bueno, dana dakoa. Bai, ondo, itxuretute, da gero gertatu zen hori hirugarren enpatea, ez? Berdinketa aritzen tanto zoragarri ura. Eta horren adira, nik esango nuke, sarriken entzuten da, ez? Bueno, hau kare kruz bat da, ez? Hirugarren zeta, edonok irabazi aldeu, niz nago horregaz adoz. Hirugarren zeta eta legunean argi ikusi izan, normala izaten da tentzino handiko zeta. Eta tentzino horretan, emozioak eta energizen eta urduritasunaren kudeaketak izugarrizko garrantzia eta eragina izaten du nire ustez. Eta ikusi izan horrez, zelan edo alan partiduan zehar komunikazio hobea eta ez dakit, zinezmen gorenagoa izan zuen bikoteak, eurrera egiten jarraitu banez. Baina bai, nik uste partidu txiki bat ikusi genuela hor, izan igual berbada gauza politientarikoa bertan ikusi duen palo nabarbena da bai, hau da, laburpen txiki bat izan zen partiduan zehar ikusitako gauza askorena. Baina baita zet berezi bat, eta ni bai gura dut nolabait mito horren aurrean beste begira jarri, ez? Da, hor ikusten da, nor dagoen puntu-puntuan, zertan dagoen, eta zelan kudeatzen duen tentzino handiko momentu hori, ez? Bai, horre, azken tantua gainera, aritz sartzen da, baina bakarrik nik telebistaz jarraitu nun, da ez dut errepikamena ikusi, baina iruditu zitzaidan, plata abiadura handiakin zijoala, eta behandu xamar sartzen dala, eta ordun jotzen dula, palo jotzen dula, ez? Horire, esan dezun bezala Aitor, izan ditzeke partiduaren isla, pixka bat behartu eta bildurra, hau usten badiote Ibarluzeari kale ingoteun da beak hartu ze hori konpromisu hori, eta hori arriskutsua da tanto batian. Nik bai uste dute, labur bildu zirela partiduan zehar ikusitako gauza asko, ez da? Aitatutako akatzak, paloak, deskonfiantza puntu hori, bebai zabalaren zarritzen eta zoritzarrez babiko duen palo egiteak, laudutzen tokea eta boterea ere ikusi izan aritzen maestria eta maizulana eta tantu izugarriak egiteko duen doaia, ja bakarrik hori ikusteak berezi zuen partidua,
bueno, ez dakit, gauza asko batu zituela uste dute zet horrek. Eta horregaz lotuta, e, urtekeran, partidutik urtekeran, ba eguan holan ikamika kontu bat, ez? Kuriosoa da, askorentzat partidu izugarri ona izan zen. Eta bat baino gehiago hurbildu zitzaigun, zanez, jode, zelako partidu, eta ni esan ez, ez, partidu niretzat txarra izan da. Bueno, txarra, desde luego ez da ona izan. Ezin da ona izan, zageru batek hainbeste fallo egiten duenean. Ezin da ona izan, bi zete hoien artean, egondan desberdintasuna, bigarren zetean, ladutxek zemat kale egin zituen. Zer gertatzen da, batzutan emozioak, tentzinoak, eta horrelako espektakularekin lotzen diren, ez, eta afektibidaderekin, eta gure duzun horrekin lotzen diren alderdiak, behar bada igual begirada tergibersatu edo distorsionatu egiten da, bez? Bai, eta gainera, nik ulertzen dut jende horrek horrela sentitzea, zeren azken finean, bita bat eta hirugarrena launa berdinketa egitea da, partido ideala, ez dago gehiago eskatzerik, ez? Horrek danak gainditzen du, subjetibidade horrek danean gainian dago, azken finean, esperientzi bat bizi nahi da, emozioa, ez, hori, arnasa hartu ezinien, hori da, polita... Hori da, bai, arreparatu behartzeko partidu horretan zer gertatu da. Bai, eta horrek azken horrek, batzutan, ostondu edo despistatu edo iskutatu egiten du partiduan zer gertatu lan horren inguruan. Ez, bueno, egon zan, ez, horre ikamika punto bat, ez, iritzi desberdinak, ez, igual, behar bada, ez dakit, partidu gehiago edo ikusi dugunok, iritzi batekoa ginen, da, bueno, partidu txiago edo zale berriak, igual behar bada beste iritzi bate zuten, ez? Pakito, puntu banaketa, lau puntu Ladutxe eta Zabalaren zat. Ez, iru. Iru dira, bai. Eta bat. Eta bat, horreke balditzatzen du ondorengo... Eta puntu horrek igual baliogarritasuna handia izan dezakena. Bai. Izan dezakena, hor buetak zeren. Besteak Johan eta Gorka utzakin daude. Eta Goitialekerika laukin bultzu hontan. Eta orduan puntu hori izan daiteke urrezko punto bat. Izan daiteke, ez dakik nola jongo dan, beste bi partidotan, gero Johan uste dut txorkatila bilurrituta dagola, Paben partidan jokatuta eta txorkatila, hemendikan bi astea jokatzen dute Johan Gorka Ladutxe Zabalaren kontra, ez dakik, orduan, haiek ere presilua, oan presilua etorri da, Erkiaga Iberdruzea eta Johan Gorkan gainea. Bestek ere bai, zertik, batek Goitialekerik 4 puntokin, eta Ladutxe Zabala 3 lehenengo partidu irabazita, beste egoera batian daude, baina. Eta pixka batzea, hirugarren jokua, esan duzu, Aitor, batzutan esaten dela, Leon Castillo badela, loteria badela, hau dela, eta faktore psikologiko izugarria dago. Izugarri. Askotan, lehenengo jokua irabazidunak beti gora dator. Eta kasu hontan, Erkiaga eta Iberdruzea ziren. Gero, beste faktore bada, hor sakia zenek egin, Leon Castillo botatzen da, txapa botatzen da, eta izan daiteke, etzan kasua eman, baina Ladutxe hon izan bazan 5 pasakin, eta berari saki egitea tokatu, naiz eta bere pelotatea, orduan, kasu hortan, Erkiagan nahiago du egon errestoan, nahiago du egon. Tokatu zitzaion, baina 3 pasa besterik ez euskan, eta orduan, beste konfiantza batekin atea zuen. Orduan, faktore batzu daude,
psikologikoa, baina izugarri, izugarri. Hori da, bai hori kudeatzen jakin behar da. Hor Bai, dau, bai. hor dau, ez? Orden, ez da, eske esaten badugu suertearen edo loterien kontua dela, eske infrabaloratu egiten du kantxan gertatzen den hori. Eta kantxan daude elementu teknikoak, taktikoak, baina psikologikoak, eta hori nola kudeatzen den, ez? Eta horren arira, harritu ninduen asko, zorionez, esan duzuna, ez? Pasa gutxi zeukalako, eta zorionez baita be, garriro esan da, izugarri ondo atara kendu ziolako zakea aditzeri. Baina, adinauko zetean, 14 da ez dakik zenbat joan da, osea, tantu bat gelditzen zitzaiela Erkiaga eta Ibarluzeari, egin ez beharreko pasa bat egin zuen Ladutxek, ez? Nolabait gorde beharrean hirugarren set hortarako, ezta? Bai, horrek harritu ninduen pixkatxo bat. Da igual, horrek be konzentrazio momentu horretan, bigarren setean konzentrazio faltaren ikur bat be izan daiteke, ez? Orduan, konzentrazioa, kudeaketa, emozioak, bueno, aldagai pilo bat daude dantzan, eta danak manejatzea, ez da bat ere erreza. Aldarte psikologikoare bai, zeren bigarrenean lehen esan egon bezala, bai Ladutxe harrika botazula, eta zabalak jokatzen ari ziren artian, esaten dio, hirugarrena gurea da. Ja, bigarrena engainagarria izan lehike galtzia 15 eta 7, partidu, baina, karo, burutikan, eman da zeukaten, hirugarrenean zentratuta. Bai, ezke hor, azpimarratzekoa da Zabalak eukiban egune, Ez bakarrik beranetza zoritxarre zoikoak diren, paloak, bintzat, 3 fallo edo zenbatu eutzi esan Euskal Telebistan, baina ezke egon zan agintzen baino babesten, laguntzen, animatzen, balidatzen bere esfortzua, Ladutxen ekemena, izugarri ondo. Eta gainera, humoretik. Eta desdramatizatuta. Eta horrek, balio terapeutikoa duka tentzinoa jeisteko eta aldarte, ez dakit, tragedia puntu horik entzeko, ez dramatizazio puntu horik entzeko, ez? Zarritxean pelotadizek, eta edon horrez, erronkaien aurrien dagoenean, lotu egiten gara, eta ez gara kapaz, ez gara gai, gurea dugun hori, ez, era bat emateko, ez. Zarritxean irripar batek, humore punto bat, ezke, Euskal Telebistan ikusite gero, zenbat momentu afektibo izan zituen Zabalak Ladutxekin, zenbat, urbildu zan, bezarkatu eban, erditxisteak, baina ez dakik bigatu zineten, baina partidue hasi baino lehen, pelotak aukeratzen zeudela, eta umea etorri zenean, Markinako eskolako umea etorri zenean zestu egaz, Zabala txisteak egiten egoan, umearekin, bule. Bueno, aldarte bat dau hor, niretzat, eragina handiz eukideuena, gero, hor gertatu izan dan guztiaren gan, ez? Ez dakit, dinonik, Asko lagundu zion, Ladutxeri animatu egitezun, eta beak aurrekun podcasten, Juan Ignacio, irekin esan zin, ni ez naiz López, Lópezek egintzun lan aurreiztigin, ni ez naiz López, eta ez da, eta beak rekonozitzen du, eta beak barakin nun dagoen bere zean maila, eta bere muga, ez da, eta nik ez diot esango, baina, ara ez dut, zuloa, eta benga, eta barrura, eta errebotatzen da barrura, aritziken du, kenola huela esatez. Kenola huela esatez. Eta pixka bat, partidu honekin jarraituko dugu, edo pixka bat... Lehen aipatu duzu hor, Johanen hori... min hartu duela, hor, ez dakit, 15 barru da. 15 barru da, nik ez dakit, ia osatzeko aukerarik eukiko duen, ez dakit ze tamainako lesinoa duen, antza denez, badagoia ordezkoa pentsatuta, eta
ba, ez da igual ofiziala, baina olaran izango da, ez balitze helduko, Johan, olaran dago hor, ordezko lana egiteko. Ordezkoekin badago, lezinoa min hartzen badu pelotariak bertan partiduan, daude ordezko bi. Eñauta Astelarra bigarrena, Gernika eskolako pelotari gaztea, eta Hortzi Argoitia. Iaz ere uste dut ordezkatu zuela. Partiduren batean ez dakit nor ordezkatu, ez dakit Leke bera ordezkatu zuen. Bai, Leke ordezkatu zuen. Bai. Orduan, horiek dira ordezkoak baldin eta lezinoa bertan partiduan ematen bada. Baina, lezinoa beste hortik kanpo ematen bada, ba, kasu honetan eman den bezala ez, Paben egindako partidu horretan, bueno, ba, beste ordezko bat aurkitzen da. Kasu honetan, olaran izango etedan. Gero egia da, bai, horrek danak Daniara doazela, ez da? Bai, eske, Daniara, eta baina, bueno, bera Johan ere. Bai, baina, Aitor, esan duzu, momentuz gertatuko balitz, zera lezioa ez litzake izango olaran. Ez, lezinoa lesionatuta jarraitzen badu, ordezkoa bi aste barru. Bai, baina, jokatuko lukena olaran da. Bai, baina partiduan lesionatzen bada da. Ez da partidua lesionatu. Eta esan duzu, atzian Hortzi Argoitia, baina Hortzi Argoitia ere Daniara doa. Bai. Orduan, bueno. Bai. Ez dakit, kalako enkajeak egin beharko dituzten, bai. Bai, ustarketa zailak, ustarketa Gernika eta Magik ustartzea ere. Bai, bueno. Begira nolakoa da. Bai, Goitia, zapatuen etorri, astelenean baina patatak eta arrotzak zan ustean, astelenean partidua jokatu, eta usteot, asteartean berriro arantza joan zela, babitu zelako martxa. Urriko astelen hortan, Pakito eta Aitor, Goitia aipatu berri dezue, oso txukun ibili izan, Lekekin batera. Izugarri nik, asko puztu nintzen beragaitik, baina eske increíble zuen ematen kristalesko bi egun harina hauez, bidai izugarri batein ostean eta hainbeste denbora kristalesko Magic City frontoian egonda, ba hain azker, da hain kantxaratute jokatzerik. Aldiz ikusi genuen, harinako partiduen goizerri eraban lotute, ez, da labur, ez, ba Magicen, ba nola baite hartutako ohitura eta joko molde hoien esklabu, baina Goitia ez nuen inondik inola ikusi horrela, igual behar bada, zai denbora gitxi hau dara Magicen eta horrek bere alde egin du, baina placer bat izan zen Goitia ikustea. Pakito, baina Gorkak eta Joanek edo Gorkak, eta Gorkak errestasun batzuk ere mazizkien, Bai, ezean izan du guk ezagutzen, bueno, ikusi ditugu Johan da Gorka. Begira, Johan duela bi edizio, bueno, Lopezekin jokatu zuen, eta gogoan dakazue final erdilaua Goiko eta Leken kontra tanto bategatik, ze partiduk egin zituen. Vale, Lopezek zuzenduta, eta traballe, eta auto bat. Eta baina Gorka ere aurreko urtean urrestikin, ze txapelketa egintzun, nola sartu zartia. Eta Gorka ikusi dugu, baina Gorka ere Donostiko lauko finalean ere ez genuen ikusi, Gorka ona hori, Gorka honena ez genuen ikusi. Eta bai, errestasunak eman txizkien, baina gu bagenek igulako Goitia Magic izatorrela. Eta aurreko urteko aurrekaria bazegoen, zen aurreko urtean ere jokatu zuen Magicetik etorrita, eta ez zuen funtzionatu. Eta gauza bera izan zen, larun batean iritsi, astelenean jokatu, anguluk eta ez zituen harrapatu, uste du jokatu zuela Del Riorekin, aurreko urtean, eta ez zuen funtzionatu. Eta pasaren astelenean, Aitor Dabilok ikusi ginean
Gernikan, azokan, goizian, eta komentari bat egin genuen. Arratsaldean zer daukagu, beldur ginen. Beldur ginen, astelene hontan, beldur ginen bezala, eta gu aditu, pero porros. Eta gu jodela, hostia, batek galdetu, eta bi partidu hauek ere airean jungo dira. Eta egia da lehenengo partiduan Goixerri, baina Urresti eta Lopezen kontra, eta Lopez motibatu bat. Eta erabat motibatuta dago, oraindik motibatuta dagoenean Lopez, almadanean, koskateatzen dio beste idi, osea, onena da. Bai. Eta Lopezek, alde batetik, bukatu nahi dula, txapel hau, goin baian bukatu nahi dula, eta lehen urteko arantza horre eukiko dula. Lehen urtean, Barandik eta bera, favorito nagusienak espaziran ere nagusienetako izan da, eman zuten, izan zuten porrota, eta porrota izan zuten, lehenengo partidotik, Urresti eta Gorkan, eta irudia azkenian nekiagatik jota erori izan eta nik uste eta arantza hori hor daukala, eta goi mailan bukatu nahi du, eta demostratzen nahi da, demostratuzun Gernikan, nazioartego ligan, ze maila daukan, demostratuzun Donostian lauko finalean, eta demostratuzun astelenean. Eta, haien kontra Goixerri eta Mantxik ere ez dakizen bat hilebete zeraman oskeotik jokatu gabe ongo zan. Goixerri mailegot etzan atera, baina hor ere eramanek esango du, bai, baina hemen bestean funtzionatu du, uztarketa horrek funtzionatu du. Gero beste partidu lehen esan duguna, nola jarri daiteke partidu hau. Baina hor dago, eta ezustekoa izango da, guk esaten dugun desoreka hori izan da, pentsen, oreka baldin badago, orduan ezusteko nik ez da izango. Hortxe, parean. Baina ezustekoa izateko, desoreka teorikoa, teorikoa. Bai. Aitor, Urreisti eta Lopez sekulako bikotea, datorren astean, Barandika eta Baskeren aurka. Partidazo sobre el papel. Papelen gainean, papelen gana guantatzen du, baina bai, partidu politxe eta lehiatu ez. Badeko holan ez, gero pronostikoak apurtzeko dire, baina badeko final tankera bat edo semifinal tankera bat edo badu. Alde batetik, Urrestintzat zelako suerte ez. Lopezea ez jokatu alizatien, Lopez motibatu eta potente batekin jokatu alizatea, bere jokoa beste era batera garatzeko, eta, pilo bat gomendio eta bere maizutzatik abiatute, irizpidetzak emateko ez. Gero bestetik, dekogu Barandika puntuan dagoen pelotari bat. Xabi puntuan dago. Izugarrizko konfiantzia ez dago, badakigu zeintzu diren bere ohiko doaizek, doai hoiei, gehitu dutzaz, konfiantzatik abiatutakoak, ez? Arrematean sartzeko eta beste jokamolde batzuei ekiteko, nik oso ondo ikusten do Xabi. Eta Basket, Gernikako frontoian ondo moldatzen den pelotari bat, ez? Bere honena ematen du Gerniken oso gustora jarduten deu normalien, kantxa asko kubritzen deu, eta uste dut, partidu oso polite ikusteko aukera daukagula estilo ezberdinak, Lopezen maizulana eta bere tempoa markatzen, Basken violentzia eta mugikortasuna, Urrestien genialidadeak eta Xabiren taktizismoaz. Hor badago nik uste dut, joko partidu oso interesgarri zen nire ustez. Bakoitzaren esan nahia edo Pakito bakoitzaren momentua hor aztertuko da, ez? Urreisti eta Lopezena ikusi genuen, Aitorrek esaten duen bezala, Barandika eta Basket itxuraz ezin hobetogo jokatzeko modun, koska nun egon leike partidu hortan? Koskan, koska aurrian. Eta sakean, bai, ez? Bai, sakea Barandika, sakiekin
asignatura pendiente bat badauka. Osea, aurreko txapelketan. Eta orduan, eta Urresti badakigu, sartzukoa da Labana hortzetan daukala. Baina, baita ere, hor, beste faktore bat izango da ere, Lopezek asko igual frenatu. Agintzen duen da, zen neurritan baretzen duen hori. Usten dion, lasai, sartzen eta botatzen. Horre hongo da faktore, hor atzien. Niretzan Lopez baske baino gehiago da. Lopez motibatu bat, baske baino gehiago da. Baske badakigu dela, diesela, osea, pelota guztik jata denakin ematen diola, denakin, da, ez du lazea Lopez bezala trastea zen, aurreko urzian izugarrizko txapelketa egintzun, badauka dantza bat horrek ere, han partida bat gogoratzen duzue, Ladutxe eta Mantxin kontra lehenengo jokua ez daite galdu bigarrenea irabazita, hirugarrenea juntzian, launa hasi joaztila, hartzuzun, eta pumpa intzion txastian, eta botazun bipareta, eta galdu zuten, barrekuak, eskutukoak, Anton Alberdik esan zuen, ez? Pumpa egin du. Orduan gelditzu zen, azkenian finalea etzian sartu. Eta finalea sartzeko, Urrestita Gorka eta Urrutia Baskek, teorikoki paper gehiago zauzkaten, baina, esan genuen beste gauza bat, horre, finalerdiko ligaxka, lehen gurtian, hasi zian egiten ligaxka, finalerdiko ligaxka, ordu arte izaten zen, taldeko lehenengua, beste taldekoan bigarrenan kontra, eta finalerdi bat izatezan, eta irabazten zutena finalea. Lehen gurtian jarri zuten ligaxka, eta esan duten, gu gainea ikusteko partida gehiago, posik ez da, aukera gehiago. Baina matematikak ez zuen lagundu lehen gurtian. Azkeneko partidua gogoratuko duzue, finalerdiko ligaxka partida bat izan zen, bibikotek etzaukaten zer eginik Urresti Gorka, Urrutia Baske, eta izan zen partidua, hainbaten saiotan arranke gehiago jokatzen dana. Hua itxusi xamarra izan zen. Baina ni pentsatzen dut, eramanek hor, nota hartuko zula. Suerte txarra izan zen, horrela tokatu zen, baina horre kasuetan zer egiten da, pilotaia inzentibatu zerbait egin. Datorren astelenean, erabakiko da. Orduan, urrengo asteleneko partiduei, Aitorrek esan duen bezala, teorikoki, pronozioki, izugarrizko partida bat, finalerdi final aurreatu bat izan daitekena, gero ikusi bihar, ia beste esusteko den badaukagun, ia beste zen, hemen atiak zabal ikusi berdia esusteko di. Horre esustekorik ez dut uste egongo denik, ez? Ez dago esustekorik, baina nik uste pareja bikote biak, izugarrizko mailako bikoteak direla, ordean esustekorik ez dago, baina, partido ona ikustea, ez dintzat, eta hiru jokota betetzekoak, ez? Hiru jokota, eta gustatuko litzaiuken, borobiltasunan, zirkuluaren borobiltasuna, ez da? Oinaiko genuke, ez da? Baina, kasu honetan, estrategiaz aurreko astelenekoa zabalak aritzik endu. Baina Baskek zenik enduko jo. Ella utzi Urrestirik endu, eta atzian zein dakak. Eta atzian el Mariscal. Eta el Mariscal da. Atzik ez bota, eta aurrian nordakak. Orduan, ostia. Busti adi, Pakito, etxeko alde, o ire gimnasiokoaren alde, edo partida? Zer. Bustitzeko, zeinen alde ematen dek partidua? Ani Urresti Lopezena alde. Aitor, zu etxekoaren alde? Ni Barandikan alde. Barandikan, Xabiren alde. Gertutasuna beti. Osea, ni oinarritzen nahi, astelenean ikusi nun zeakin, ez da? Ikusten nahi izen Lopezekin. Lopezgatik, eta nola bideratzen duen Urresti, ni hoien aldenak. Guztitzenak. Gaztea ikusi behar. Nola erantzuten duen. Mutriku harrak. Baina, gaztea ez dekokiltzen, lotzagabiadek, ez dekokiltzen.
Eta beste bat, nik uste toi, ondo kudeatu eskeo behaldeko edik. Ondo kudeatzeko. Eta kudeatzeko maixua sakakana. Ni bustiko naiz eta Urreizti eta Lopezen alde ere bai. Bai. Baina, bueno. Bai, ia gero guzti amaituko duzuen da. Blai eginda, ez? Ia katarroren bat hartzen. Blai inda, Hor, bueno, partidotaz ja hitz egin dugu astelenekua, urrengo astelenekua de bai, eta la pixka bat lotuta, lehen esan duzu, Aitor, ikamika batzuntzat aurreko asteleneko partido izan zan izuarria, beste batzuk, ez da partido dizdiratxo izan, ez da partido nahi izan, bata. Behen da, dela gutxi topatu nintzen kalian pilotarioi batekin, larogei urtze inguruko pilotarioi bat, eta hau posik egongo da, eta oan posik egongo zea ikusiz, ez da punta autu bat, posik, ez. Ez ni mendiko galeperra probatuta nago, mendiko galeperra, eta granjako galeperrakin ezin azeturik nabil. Eta bueno, jo hemen, garai bateko gauzak, eta horri behitza, baina, ezin dezu konparatu, zueko gehi urterako, gaur egun hauek 30 urtekin baino partido gehiago. Zuen ibilbide asko duzago. Egunero. Eta zuen ogibidea zela. Diruagatik jokatzen zen, eta zuen ogibidea, eta zuen kontratua. Eta hauek ez diala profesionalak, hauek lanean eta ikasten da alperrizan. Alperrizan, nik galeperra, eta galeperran gaur egun daukan salsa, eta esaten zu, baina jendiak hor, ez dik pelota eta zulertzen, edo zer gauza txalotzen ditu, eta estatu batuetan Filipinasen da Jakartan da zaudenak ulertzen zuten, haiek ez zuten txalotzen, haiek dirua jokatzen zuten, eta bere zenbakia. Eta orduan, pixka bat horri bilin izan da. Eta orain dago hori hainbat jende, hainbat ikusle badago, eta hasia. Eta ez gara kontuatzen 5. edizioa dela. Jo, Ignacio, podcasta honekin hasitzen duela 2 urte, 3. edizioan, eta oraindik guk zer esaten genitun. Hau zer da, olatua, aparrak baten ganean ze geldituko da, hau da, joko zikina, ez dago ezer, bazauden batzuk esaten zutenak, ez dago intendenterik, hor barruan, hau, gogoratzen du, guk ere, hau, espetakulo, baina nik uste gaur egun ikusita, hau nola doan, erabat egonkortuta, beti izan dut, baina ikusten dela, egonkortasunak ez bakarrik Gernikan, Gernika da, hemen gehiena ikusten dana, eta gehiena motorra, ez da? Motorra bezala. Baina, oen dikan, askotan, nik ere bazakit estetikoki asko aldatu dela, baina 60 tamar, eta 80ko hamarkadak, zesta puntan urrezko aroak espadia izan, punta, pilotari kantidade gehiena ordu nehondua, kalidadea ere, bai. Eta, ni sentitzen ditzen, nik honi azalpenak, ba? Bai, Aitor, euskeraz, nola esaten da, nik ez dakit nintzat, ez naiz momentu onta jabetzen, sesgoak. Bai, ez dakit, sesgoak. Sesgoak, ez? Ez dakit bezelan esango dezakit. Batzuk pentsatzen dute, Ernio mendia, pentsatuko zuten munduko mendi altuena zala, ez? Besterik ikusi ez zutelako. Orduan, sesgoak hor daude, eta konturatu gabe buruaz jabetzen dira, eta alperrikako eztabaida da hori. Galeperra edo oilasku. Era bat aduz, horregaz. Hemen berduguna da, egonkortzen dan, ohiko bihurtzen dugun, ez ohikotasun hortatik urruntzen garen, ohiko bihurtu, nik uste dut urratxe importanteak eta onak ematen ari direla, egonkortasun horretan, berak ligak duen eragina, eta naiz eta Gernikan ikusten den inpaktu hau, inpaktu horreia izpidetza izan ditu, beste zenbait lekutan, Donostien, Carmelo Baldan izandako
bueno, harrera izugarri ona izan da, Markinen zer esanik ez, Lekeition, Bilbon bertan, bueno, Bai. erabat ados nau, esan dakoarekin. Nik gehiago esaten aben, desberdintzeko batzutan emozioak eta partidu honak, ez dut beste alderdi Ez baina, bai. izan nahi, baina erabat ados horrekin, eta batzutan esan beharko geunke, zesta punta, gaur egun zesta punta bada, bilakaera baten emaitza dela. Hau da, dinamikoa izan da, bere jaiotzatik, ez? Bera, zestoa, bera, fizikoki, zer zen, nundik atera zen, eta, mauserra hartatik, ez? Mauserra izatetik, ez? Eta harinago zer zen, edo urtetak egin zuen aldaketa horrekin zer eragina izan duen, ez? Gaur egungo zesta da, bilakaera hortatik abiatutako emaitza. Baizke, bilakaera horrek ez du etenik izango. Eta segurazki hemendik urte batzutara, beste tankera eta beste eredu batzutatik abiatuko gara. Eta kasuko, hor dago maiken apustua eta barrekoak ez. Por cierto, irrikitan hau, maikeko apustu hori, 36 metroko apustu hori, baina benetako horma batekin. Irrikitan hau, ia berriro, Miami Jaialain, aspaldiko Bizkain horretan, berriro entzuten dugun, 8 hori ez, zarata hori ez. Bueno, nahiz eta 36koa izan, baina ja, beste material bat egongo da, horma bat dau, harria dau, horrek eragin bat eukiko du, kantxa bat dau, bueno, ez dakit, oso interesantea izan daiteke hori. Eta ez 36, agian 38. Beti 2 metro 8 bada zerbait. Erabat ados Aitor, eta gainera, 100 urte beteko direla, hori da, frontoi hori zabaldu zela. 26an, ez? 26an zabaldu zen, beraz. Bai. Oso fetxa... aukera paregabea dau, horre... Bai hemendik Euskal Herritik zien bertan egiteko nik uste simbolismo haunditik aparte, simbolikoa zalantza barik, kompromiso batzutara heltzeko tartea eta bagunea ere badagoela, ez? Nik ez dut esperantza galtzen arduradunek, agenteek, hortaz konturatuko direla eta zerbait temati igual behar bada, temati ekin beharko jakia. Markatu? Temati askotan ekin beharko jaki igual behar bada, ez da, baina ezka aukera paregabea dago, ez da, abagune ona. Pakito, 74an ere Gernika zabaldu zan, ez? Ez zabaldu zan 73an. Eza, gerestu enpresak, bueno, orzea, Aitorrek podcast batean azaldu zuen, nola, erregeak dirua jarrita, aportazioak izan zian, ekarpena batzuk partikularrak, eta 73an gerestu enpresak, San Pedro batean, bai. Kuadro bat, montatu zen, hainbat pelotarikin, hainbat pelotari jokatu zuten, eta nik ezagutu nun ni Gernikara guztua joten naiz, emozioz, eta aurreko urtean finalean ere izan du nintzen, baina ni 1974ko abenduan izan du nun ilusioi ezin dut gehiagotan izan. Ni 9 urte nitula, 9 urte nitula, 74an, orduan jokatzen zian estatu mailan afizionatu txapelketa jokatzen zian, torneo de federaciones deitzen zana afizionatutan. Juveniletan ez zan jokatzen. Juveniletan hasi zian 61 jokatzen eskuz eta paletas o palas hasi zian. Baina 1974an jokatu zen lehenengo txapelketa estatu mailakua zesta puntan. Izan zen, fase finala hori, zesta puntakoa bakarrik, eskuzkoak Eustein Naparroan izan ziala, eta jokatu zian Gernikan. Parte hartu zuten 4 federazioak hartu zuten. Gipuzkoako federazioa, Bizkaiko federazioa, Aragoiko federazioa, Zaragoza, baina Aragoiko izenakin, da Kataluniako federazioa, Barcelonakoa, baina Katalunian izenakin, ez da? Izan zen. Larun batean jokatu zuten finalerdia, eta igandeakin
finala. Eta ni 9 urte ditun, eta gure atxasenak, ara eraman genitun. Joan ginen, Anaizarrena, Antxon, hirugarrena Luis Miguel, eta ni, aita eta Fermin Aragon, orduan gaina Fermin Aragonek debutatua zen Gernikan, zerbaitek jokatu zuen, da gero kalifikatu zen argizen hau dagoen, Laura. Eta nirezat bidaia hua, atxean kotxe zarrarekin, orduan ez zuen autopistarik, hautza gaine jo zen, iristea, Gernikara iristea, eta zergatik, zeratik larun batean finalerdia jokatu zian, Bizkaitarrak Aragoin kontra, eta Bizkaitarrak finalea. Eta Gipuzkoak jokatu zuen Katalanaren aurka. Favorito katalana ziren, baina Gipuzkoarrak irabazi zuten. Eta ziren Martín Zelaia Anoetakoa eta Ramon Lujanbio Hernaniarra. Orduan, nire anaian, atxeak eraman gintzun da. Ni han 9 urtekin eta han atzeko paretian dauden eskulturoik ikusi. Han, hau zertzen. Ez da, umetak oroimena dia, eta ezin da, baina ne ustez orduan ez zauden inguruntza euskan etxiak, frontoiak ez dituzte zitunik autoa. Baina han ikustea eta harrien, hotelalde ingurua, eta erlojua hua uste dut orduako, han zehola, eta holako oroimena. Bueno, partidua jokatu zuten, eta Bizkaitik zian Castro Ezenarro. Castro Poldin eta Ezenarro. Eta beraiek eraman zuten txapela, beraiek irabazi zuten, eta Zelaia eta Ramon Lujanbio azpitxapeldun egertzien. Kataluniatikan? Kataluniatik nik uste nun jokatu zutela Pedrago Zatarrak. Zati, Mirapeizarrak ja adinez pasatzen ziren. Kontutan euki hauek Castro, Ezenarro, Martín Zelaia eta Ramon Lujanbio 15 urteko mutikoa zirela. Gaur egun kadete lehenengo urtekoak. Baina, 18 urte arte juvenilan. Eta, uste Laurak ziala 15 urteko mutikozkorra, mutilgaztia ziala. Eta nik uste nun Pedragozak, Mirapeiztarraia 18 urtetik pasatzen zian, ja afizionatutan estatuko txapela irabazia zuten. Eta duela gutxi esan nion Ramoni, eta Pedragozak Bidiela. Eta neatien Bidiela, Joaquin Bidiela, zarrauek, baina Bidiela basun bestean nahi bat. Todo Fernando izenekoa. Matesanz Bidiela. Matesanz ere beste bi edo iruan, handenak zagak zian, Balet, Mirapeiz, Pedragoza, Bidiela, Ortego, eta denak hola zian ez da. Matesanz Bidiela. Eta badakik zene jokatu zuen Aragoitik zene jokatu, aurrera diatzakit, baina Jose Ramonek esan ziegen, honek jokatu, beidatu dit hemerotekan. Toñito Etxeberria Soriano. Soriano, jokatu zin. Eta orduan, han, 9 urtekin, han dena entzuten, kotxian han zentzute zian. Aragoita autua. Eta gero, finala bea bezain handila, han atea zian Gernikako eskolako mutiko eskorrak. 40 bat mutiko eskorre dutxuritat, pentsatzen dut, tartian ego ziren Remen, Gernika, Gonzalo Beaskotxea, Oarra Arzetan aileak, eta hoien denak. Eta haine gantzuriz ikustea, nik uste du xarea nio junditzala. Xarea nio ikustea, eta hauek, oroimen hori daukat, aurra egin zuekin konpartitu nahi nin, oroimen hori, deke, ne mirez benat. Ara juten izan bakoitzean eskultura ibeidatzen zioten, esaten ni baino gutxiago aldatu zehazte. Karraka gehiago daukazue, baino gutxiago aldatu zehazte. Bueno, berriketa honek merezi du bertsu bat, Pakito, baldakako zerbait prestatuta edo bapatekoa behintzat. Bapateko ez da izango. Takatekua igual, bapateko ez. Eta, bizka bat, partiduak beha baino 5. edizioari honi ez da. Urrian iritsi zen azken astelena, Gernikan hasiera
Winter bosgarrena, denak irabastea, helburu dutena, batzuei ezinezkoa, egingo zaiena. Ia aurtengoa den, bostetan hobena. Ia aurtengoa den, bostetan hobena. Izango alda, Aitor, hobena, ala espero, ez da? Bueno, ala espero. Hortaz gaude, bai. Ia landen. Bueno, Aitor, Aiangiz, Pakito, Lizarratikan, ondo izan, eta eskerrik asko, astelenean han izango zarete? Hombre, sin falta. Ni nu Bai, espero diat. Bai, Pakito. Igual entrada txuleti txipiko. Zulekari edo. Bueno. Bai, horre, itzingo jo. Eskerrik asko eta aste hon izan. Zue. Bai, venga, ongi izan. Adio.